Eguerdion, hemen txenao, unaiekin, ongi etorri, zer moduz? Bai, ondo? Ongi? Bai, hemen txe. Nola gaituk diskak eta historiak eta? Ondo. Ondo? Primeran. Bere lekuan, biharko preste dongoiz, ez da? Bai, gogoekin. Iarratik bai. Eta zukaldatzeko zemus etorriaiz, prest? Ondo, bai. Ondo? Bai, hemen nago prest. Ba, espada. Ba, bitxito. Bueno, bihar kontzertu ahi, Mala Rodríguezen DJ ja. Hori ore badek, ez da? Bai, kristo nivela gainera. Nivelazo, no? Horrela lautan. Bai, egia esan gio erdi desein ingo dia. Orduan jo keman pixka pusketetan nin, bak erresago deseiteko, bale? Bale. Bueno, eta kontaitu igu, gire ibilbidea, nola izan den, nola gazte eta, bueno, etxe musikeroa, musikerua, ez da? Betidanik. Betidanik, ez da? Bai. Ire txian, beti musika martxan, o? Beti. Beti? Bai, gainera hori, irua nahiak ez, Fermi, Inigo eta Javier, irua nahiakin, irurak musikarekin, orduan beti familian musikaren ibilbidea izan dugu. Oso presente. Oso, aitak txikitan jartzen zian musika pila bat, eta orduan hortikan hasi zen nire gustua musikarekin, ez? Hori lehenbiziko aldetikan. Eta gero, hasi zen beste ritmo batzuk jartzen, Jamaikatik zetorrenak eta horrela, eta zakit, niri ikusi nuen bideo bat, 2 urterekin nengoera, entzuten... 2 urtekin, ja? Jamaikako artista bat, hori bideo batekin. Obea kontatzeik. Amak grabatzen zian asko bideoan. Ikusi nuen bideo bat, eta batean zegoen musika bat entzuten, zela Xabarranks, dela Jamaikako artista bat. Eta privatu nuen zen, karo. Hemen dikan dator nire zaretasuna, ez, joder. Ez da hain arraroa, ez, niri ere musika gustatzea. Zalko bezaten dute, ez. Hombre, musika gustatzen zaigu, baina gauzak geho musikero bilakatzia, ez da? Ez daukara zer ikusi asko, ez, nire aitarekin egiten dudana. Baina azkenean beti badago hor konexio bat, hori da, lotura. Zatik ez dakala inbeste zer ikusi. Bueno, hiri azkenian... Zakit, askotan esaten diat, Zuena de jendia... Nik egiten dudana, zakit, igual, DJ moduan edo... Ez daukara, zer ikusi askorik aitarekin egiten dudana. Ja. Baina, bueno, azkenian de zuena jendia alaitu, jendia goxatu arazi, eta zuen grina atea barrutikan, ez da? Dantzatzea. Dantzaraztea. Bai. Ona. Eta, bueno, azkenian, zeratikan hasi itzan DJ bezala eta ez adibidez betiko musika galdia ditu, gitarra, bateria... Azerian bateriarekin hasi nintzen. Bai, Vale. Bai, gainera nire irakasle izan zen Galder Izagirre. Ina joanek soinu atea. Bai, ateratzen dituen Amonaren kaserolak eta horrela etxean. Bai, Amonaren etxean. Eta orduan hasi itzan ja hor bateriakin. Eta esan dek Galderrekin hasi itzala bateria jotzen, hemen onuan gurekin gainea. Noski, joder. Hemen honenak zaudek beti, Bari, hasi baino lehenago hori berritxarrarekin. Bai. Egon zen klaseak ematen eta nire irakaslea izan zen. Ze ona. Kriston horia, ez? Dutekin egon zen aitarekin bateria jotzen, eta niretzako hori kriston horia zen nire irakasle izatea. Bueno, ni beste bide bat. Beste bide bat harrapatuek, ez da? Hori, eta nola kontuatu izan 13 urtekin ja DJ-an iguala izan? Ba, izan zen Irungo talde batekin, zela Bass Sound System. Vale. Hor jarraitzen dute ere egurra ematen. Eta behaiek orduan ibiltzezian diskoteketan edo nundikan ibiltzezian? Ez, aitarekin uste dut, aitaren kontzertu batean jo zutela. Eta hor, entzun nituen, zan nuen, ostras, hau guzatzen zait pila bat. Hori, Jamaikako estiloa egiten dutela eta horrela, eta guzatzen zaitan pila bat. Orduan ikusi nuen hor, DJ-aren lana. Eta flipatu nuen, Selecta Stepi, dela dijoki bat, Bass Sound Systemen dabilena, eta bera izan zen niri gauza guztiak erakutsi zizkidana. Gainera, orain ere dauden gazte guztiak Irunen behintzat, edo nire esaten dut ere Euskal Herri osoan izan dela bera, pues, nola esan... Ikurra, ez da? Ikurra edo irakaslea ere. Irakaslea. Kriston kantera. Vale. Eta adibidez, DJ batei, zer erakustezako musikero bateo, zer desberdintasun daka? Bueno, makinetan, da horrela da bidela, ez? Pues, bi plater, musika gartzen duena, eta ez dakit ezauka zer ikusirik gitarra batekin, horrela. Baina sortu duen, bueno, badago ere sortzea musika, baina gehien bat da musikari sortu duten musika jartzea. Vale. Hartu eta lotzia, bata besteakin, eta... Bata bestearekin naztea, eta gehien bat dantzaraztea. Dantzaraztea, bai. Jendia jartzia, dantzatzen, bai. Dantzatzen, perreatzen, edo... Edo zer gauza. Vale, eta adibidez, esan dekenetikan, te bai batzuk sortu iten duela. Ire kasu izan dek, sortuek bai abestien bat musika horiek jartzen eta hola, edo... Bueno, sortu ditut horrelako instrumental batzuk edo baseak. Vale. Baina bestela ez da gehiago elektronikan edo DJ-aren lana sortzen hori da elektronikan gehiago, ez? Jartzen dutena beraiek sortzen dituzten abestiak. Eta adibidez, abesti horiek sortzeko garaian, adibidez, du,
soinu guzti, etxekiat, nik ere egiztan agotatzizkiat. Soinu guzti horiek, inundik garrapatzeituk gero ire abestia sortzeko. Horiek ja daude programa baten sartuta, edo zuk sartu behar dituzu, aita sartu izkik, edo nola moldatu hori. Ez hori gainera da beste faktore bat, ez da ja produktorearen lana. Gero ja DJ-a sartzen da beste modulo batean, porque ez da berdina ere. Ados. Produktorea eta DJ-a dago. Ados. Gero baude DJ-ak ere hori egiten dutena, baina beste hori sortzen dutena abestiak da produktorearen lana. Bikain. Eta bueno, Iri, 13 urtekin, sartez aigrina, ikasten asteaiz. Estepirekin sartu nintzen hor, eta Eta noiz izan nuen lehen dabiziko aldea, tokatu zitaizuna jende aurrian diska jartzia, etxekiat kontzertu bat, o diskotekan baten, o herriko festetan, edo... Mexikon pintxatu nuen behin, Bai. super, ezakit, moko bat nintzen. Bai. Eta egin nuen desastre bat, baina bueno. Zeite guan Mexikon. Aitarekin joan nintzen, berak orkestu barzue pelikula bat, eta eraman zidan. Horra, berarekin joateko, zan ja baneukan ni lagun bat hor, betidan eskolan nirekin egon zena, eta joan zen bizitzera horra. Gainera, sukaldaria da. Bai, Bai, Telmo. Vale. Telmo Ziztiaga. Na. Nundare, bai, irundarra bea? Bai, bueno, orain ezakin nondik handa bilen, baina... Bai, irundara. Bikain, eta adibidez... Eta izan zen hasiera, eta gero ja egon nintzen Tunken. Jotzen, Tunken pintxatzen lehenbiziko aldiz, eta kriston kartela gainera. Aitak ere abestu zuen, sound system zegoen, orduan izan zen kriston hasiera nire mobidearen hasiera. Bai, pasada. Zenbat urte euskan egun hortan movida hori hasi guanian? 16 edola. Bai. Oso gaztetxo, bai, ez da? Bai, claro. Bai, ama. Eta ize, adibidez, DBH bukatu, eta ja DJ-a nauk. Izango ditzan eskolako erregia, ez da? Ez, orduan pizkat arraru, frikilla igual, bai, ez da? Bai. Osa, ni hasi nintzen 13 urtekin edo ja DJ esan nahi duela, edo... Ez dakit. Horrekin zer ikusia zeukan zerbait nahi nuela egin, ez? Zekin ere eguneko egun zer zen, baina ni nahi nuen horrekin enfokatu. Buru belarri. Eta klaseetan eta horrela jendea esaten zidan. Ze hostia nahi dezu egin, ze hostia da hori. Ja, pizka frikia, ez? Eta orain ikusten duzu jende guztia nahi duela DJ-a izan, ja, ez dakit. Aurkezleak eta dena ere DJ-a dira. Zu nahi duzu DJ-a izan ere, ez dakit. Plateretan ja bazaude. Bai, pentsatzia, eta. Dudik, gabe. Egia esan, bueno, nire bai beti kontzertu salia, herritan, baino geho, DJ-a jartzeuen musika... Ez que oso gora etortze, tío. Ni asko gustatzen zaitek, Eta gero, subido ya, nola zetoztiken, da, sea, musika, sirena, espuma... Venga, danetik, eta? Bai. Ke ona. Liston jalea. Ke ona. Claro. Egia esan, DJ onba dagoen lekuan, beti dago girua, tío. Bai. Orduan, Unai dagoen lekuan, beti dago girua, alor, hombre. Torri festera. Bueno, eta hi, Unai, biharko txitxare askak tripaldian, Mala Rodríguezekin kontzertua, potentia, no? Etxe azpian gainera. Etxe azpian. Bai, leiotik botako naiz. Bai. Aita botako igual, no? Bai, a ver, Aita bella neongo ella, hola, justoa. Bai, familia guztia, hor etorriko da. Bai. Zenbat kontzertu eman ditu ja? Zenbat denbora zuaz biran behakin? Ja, 3 urte, ongien eta 3 urte dara mat, ja. Bueno, pandemia izango guen zerbait rarua, no? Bai. Oso arraro, justo hasi behar ginen pandemiarekin, eta hori dena bertan bera utzi behar izan genuen, eta egon ginen Instagramen eta horrela direktoak egiten. Bai, no? Bai, zuzeneko kontzertuak, baina hori Instagramen jende guztia mugikorretik ikusteko. Bintzat aurra gauzak egiteko, ez da? Hori da. Jendiak ez oinarri ez galtzeko, ez da? Hori da.